Irtenbide bakarra berreraikitzea mezu horrekin agertu dira prentsaurrekoan Kanbiaseko ordezkariak egiten uzteko eskatu dute suntsitzen hasi diren etxea berriro erabilgarri egiteko. Son uns miserables. Bihar goizeko 10:00 jarri dute lanean hasteko zita, erdi puskatuta dagoen eraikinean bertan. Bestalde, Xavier Trias alkatearen eta Jordi Martí auzoko zinegotziaren dimisioa eskatu dute. Del Jordi Martí, regidor del barri, y del alcalde Xavier Trias. Ez dute onartzen beraz alkateak leku berri bat eskainiz egindako proposamena. Ez dutela ezer negoziatzeko diote eta bihar arratsaldeko 7:00 egingo duten manifestaziora joateko deia egin dute. Bart laugarren egunez istilu gogorrak izan dira Santza auzoan. Gauala piko protesta batekin hasi eta gero atxilotutako lagunak dauden komisariara abiatu ziren, orduan gertatu ziren istiluak. 5 pertsona artatu behar izan dituzte jasandako zauriengaitik, tartean 3 mozo. Banketxe bat ere erre zuten. Guztira 16.000 euroko kalteak izan dira, udalak egindako kalkuluen arabera. Eta 23 dira, Bart atxilotutakoak 2 adin txikikoak. Bien bitartean, Kanbiaseko eraikina botatzeko lanak geldituta daude, eta bertan, lehen egunean errezuten makina, bakarrik ikusi daiteke.